Kaixo Txoriene, kaixo Zigor Iturrieta, beste behin gaur ostegun biralak, bakizue guk ostegunero hemen, astero Txorienen, errepikatze ditugula interneten famatuak, biralak, eta oso edatuak izan dien errezetak. Nik kasunetan ekarriot oiasko errezeta bat, bai. Eta oiasko errezetak egisa da, nahiko ezagunak edo nahiko edatzen diela, ze jendia oitxuta dau oiaskoa jaten, plantxareina edo herria edo da, orduan aukerak gustatzen jako aukitzia desberdinak. Eta kasunetan, da oiaskoa Toskana erara, hau da, Italiako eskualde horretan, bakitzu oso erromantikoa izan da. Bai, alda. Ez, pelikuletan eta Toskanan, ezaki zer, Toskanan egur sentia, ez, beti erromantiko aldera jotzen da. Orduan, hori baina, estatu batuetan asmatutakoa. Errezeta? Bai, berez nik pentsatu dut, igual hango emakume batek esango dagoela, baitu honek dauka tomate lehorrak, belar italiarrak parmesano gazata, Toskana erara deitxuko zat, baina hori... Eta Toskana esan alzuen bezala, Siziliako erara, hori da. Sizilia jentia mafiarekin da, erlazionatzen du gehiago da. Eta Andra horrek, ez dakit, mantxego gazta eta txoixua jartzen bazutzen, esango zan, oiaskoa Madrilera da. Claro, beti holako simplea da. Baina egia da oiaskoarena askotan ikusten, eta normalen beti oiasko paparrak eta ia da holako saltatzen dituen holako errezeta pila batean, beti oiasko paparra eta hori saltza ezberdina, modu ezberdinak, baina errezeta pila bat ikusten direla oiaskoarekin, ze, eskuragarri daukagun produktu bada, eta ia denoi gustatzen zaigula. Bai, egisa da daukala sarpose, hori, nahiko neutrua da, orduan saltzan albera eta oso ondo moldatzen da. Kontako zuzela ningoten. Lehenengo, oiaskoa xerra loditan ebakikot eta tipula lehorrakin, piperrautzakin eta belar italiarrekin ondukot. Gatza eta piperbeltza bai botakot eta bi aldietatik kosinaukot. Hori gorde ingou, eta gero sartagin berdinean gurina botakou eta gurtzen danean tomate deshidratatuak eta berakatza botakou. Minutu pare baten kosinatzeko. Irina gehitxuko, apur bat txigortu eta gero botakou oiasko salda, esnegaina eta ziapea. Nahasi, kosinatu, eta azkenik botako ditugu espinakak, kosinatu daitxezen, eta murriztu daitxezen, eta gazta birrinduko. Gero, oiaskua gaztakin eta salatzakin zerbitzatuko dugu. Listo? Listo, nahiko amerikarra da. Gisa esan, gustatzen aki amerikarrei olako espeziak eta gurinak eta esnegainak botatzia. Eta kasunetan gainera, errezetan estiloa, bada oso estilo konkretua, Amerikatoko estatu batuetan asko eramaten dela, eta da, one pot recipe, hau da. Ontzi batean injaku, hau da. Saltakin bat biozu, bakarrik bat itxeko da. Hori, saliak die, eta nik askotan ikuste dut, edo labare itxetin errezeta horrek, dena batian egin eta aldala, gero... Ez ikintziarrena asko. Hori da gutxo, hori da, askotan sukaldariei, bronka ere botatzen digutela, ez gezuek lapiko asko zikintzen dituzu, eta ez lapiko asko ez, segia da, errezeta bat jarraitzeko prozedura ezberdinak erabiltzen dire, eta nik egia da, erabiliala garbitzen joaten naiz etxean, eta hori, egia esan, garbigailuan nik gurean platerak, edalontziak eta olakoak bai, baina lapikoak eta eskuarekin, kasu, ez daukazu. Baina jendiak, garbigailuan, eta nik lapikoak eta erabiliala, segero badakit berriro erabili beharko ditu dela, eta egia esan, etxean, sukaldari naizen aldetik, niko tresneria daukadala esan dezaket. Baina, badezpara badaukato itxura, eta hori, jatetxetan lan iten genduenean, eta norbait bageneukan garbitzeko hori, hor kontrol gutxo eta botatzen joten ginen, baina tokatu izan zait, sukaldetan egotea, ni eta beste pertsona bat, bi pertsona asko jota sukaldean, eta hor, tokatzen zen garbitzen jutean noizean behin, bai. Zer ez da, gukin berri zaten genduen dana. Garbitu, eta, uste maenuen bukara arte dana garbitzeko, holako mendi handi bat izaten genuen, orduan, erabiliala garbitzen joten ginen. Gure ikuslietako norbaitxei pasako jakon, zenin esen horrakin asko pasatzen jat, berak zaten da, nik kosinaukot. Eta, nik tratua dauku, batek kosinatzen dagoenean bestia garbitxu. Eta batek kosinatzen dagoenean, zikintzen dago, ez dakizen bat hori tresna, eta bestia erdixa. Ez ez asmatu zendan zein. Pila zikintzen duena eta noski zu izango za, eta denisek dana txukun-txukun. Zelan asmatu duzu?
bueno, asmatu ez dakit asmatu da, baina korrik aiez egin behar badut, denize beranka luzekin zeituen harrapatuko no, eta zuk agian ez. Bueno, nik apur bat geixau tardaukot. Mentxe, oi askua, erditxik zabaldu dut, eta bueno, gero xerra batzuk atara ditut, hau xerrak izango die lodixak, ze gero saltzan doia, ez dakiz zer, eta orduan finak itxen baitxugu bai, igual nahiko lehortuko due, beraz, holaxe. Eta kozinauko dugu, gure, bueno, oliba olio virgina konfiantzaskoa, ze hemen txorienen zigorrei eta bixoi gustatzen gako, pila bat gustatzen gako gastronomia naparra, eta orduan badaukau konfiantza osoa gure urzante oliba olio extra virginen. Hau da, 100% naparra, 0 kilometrokoa, sukaldaritza saliak basarete bene-benetako nektarra, benetan oso nata, bai laguntza bat nekazari eta bere ahalegina premiatzeko, Ze azkenean gure gastronomiako oinarrixetako bada, mediterraneokoa, eta asko erabiltzen duguna. Azkenean tradizioa eta ekoizle holan prozesu arduratsuan emaitza. Urzante, oliba olio, extra virgina. Beraz, hemen txaingo dugu, eta hau, berotzen dan bitartean, apurtxo bat, honei botako zau espezia batzuk. Orduan, nik espezia gaukeratu ditxu da. Bueno, Italiarrak esan duzu, ez? Italiara juntzera espreski beraien bila, eta... Hori da, atzo hartu nauen olako bidai askar bat. Zure gazkinean juntzera? Nire gazkin, pribatuan. Eta hori, han egon nintzen, albaka apurtxo bat, ez da, hemen nahaztu ditut, albaka, erromeroa, eskaia, nahazketak gaur egun supermerkatuan eta nahazten dituzte, baina espodosu nahi, beti izaten duguna, espodosu nahi, olako, 1000 poto da espodosu gehiago erabili bier, oreganoa, apurtxo bat, eskaia, geixen erabiltzen dozuenak, eta nahaztu zuek birtan, da listo. Orduan, gatza eta piperbeltzaz aparte, botako tzaue bai, tipula, lehorra, hau da, tipula deshidratatua, piperrautxa eta esandakoa belar italiarrak. Oso, ondo. Hau, zein nun hartu duzunen errezeta? Sare sozialetan hartu dut, olan, hauen neska batek inzauela, eta itxura oso ona zaukan, gero ikusiko zu, eta orduan, pila joan diatzetik. Oso ondo. Bueno, Toskanara goaz, Italiako 20 eskualdetako bat, eta justo daukazu hor, Mediterraneo itxasoan, hor, haue daude, itxasoan kontra, hor, behira, Korsikari behira erongo zien gutxi gora bera, eta, hango, ekarri dizu pixkatea, atara dugu, hango gastronomia, sukaldaritzan nolakoa dan, eta, oso tipikoa da bertan, ogia, gatzik gabeko ogia jatea. Gatzik gabeko ogisa? Bai, honek, gara gertan... Fueten zinean dian, okindegira da, ni agoratzen txikixan nintzenean, ogisa erostera daia, etzien asko geratzen, moten sotzuen gatzik gabeku, hori da, igual gutxixen saltzen sana, eta ni akordatzen az hori erosia da... Zer bai falta zaio. Hemen oso ohikoa da. Ze hemen pizza dorrea erdietzen da. Ez pizza jatekoa. Ez pizza jatekoa, ez pizza. Gatzaren inguruko oso presio altua jarri zituen horre garai batean. Eta orduan hasi ziren, ez dauko garazoik. Hartu eta ogiari denari gatz gutxiago botatzen hasi ziren. Garesti zegoenez, zer dengo du? Erabili, ez? Eta hortik ohitura bilakatu zen, eta gaur egunan oso ohikoa da, gatzik gabeko ogia jatea. Gero, ogia, hori, nik uste hemen saltzen dute, ez? Ogi lehorrarekin, eta hainbat errezeta daudela, beti, garai txarretan, eta beti baliatu izan dela ogi lehorra, eta bota ezerrez. Hori egizan Euskal Herrian ere badaukagu, ez? Hemen zenbat errezeta dauzkagu garai batetakoak, non ogi askotan erabiltzen zen, sopak loditzeko, saltzak loditzeko. Tortillak eta itxeko, tortillan betegarrixa eta tortilla loditzeko. Tripak betetzeko edozein modu zen, eta bota izan botatzen ezer. Ogixa beti da nik izan da balia bideona. Eta beraiek hori pixka saltzen dute, ez? Eta egia da, hainbat eta hainbat errezeta dauzkatela, gu bezala, ez? Ogi lehorra erabiltzen dutena, eta, sopako ogia eta badukago. Bentsat gatza behai botatzen hotzago. Hori bai. Gatza erabiltzen dugu. Eta beraiek ere gaur egun seguruni bai ez. Eiza baita oso ohikoa da inguru horretan, eizarekin errezeta pila bat dauzkate. Beraz ez da barazki jalien dako lan lekurika proposena. Barazki jaleek ere badaukate. Baina, eiza gustatzen zainak ere badaukate. Denentzako daukatean aukera. Eta, han badaude, hainbat eta hainbat errezeta tipiko bertakuek, batzuk ekarri ditugu, ribollita. Ribollita? Bai, hau izango zen nik... Izena politxa da? Bai, bada barazki sopa bat.
Ez? Aha. Hau neguan jaten dane, bereien barrunak eta berotzeko erabiltzen zuten horrelako barazki sopa bat, Bai. eta, bueno, han ospetsua dana, inoiz ezin dela aldatu. Gero, lampredotto. Hau niri Lampredotto. bai, Julenek esan di niri gustatuko zaida. Hau da azkenean behiaren estea, Estekiak eta esteak izango diez. beteta, eta ero egiten dute, hori lehortzen usten dute, eta ero hori frigituta, ero ogitarteko moduan, Bai. jaten dute. Ogitarteko baten? Bai, ogitartean. Bueno, ogi artean, ogia baina gatzaukiko dauentzat ogi horrek. Bai, noski, bai. Eta bestela norbera botatzen dio. Oso ondo. Papa al pomodoro. Papa al pomodoro utzi pentsatzen, patata eta tomatea. Salmore joan oso antzeko zerbait da. Sopa baten da? Sopa, bai, baina beroa jaten da. Hau Beitu. neguan jaten da. Eta egiten dutena, tomatea ogiarekin kozinatu egiten dute, eta ero dana birrintzen da, eta, bueno, epela hartzen da. Eta beraz, Salmore joan da. ez dauka zerikusirik patatakin. Ez, eta hori da, papa deko. Baina papa, Bai. bi perekin, Ah. eta ero bi pe, Igual da ogisakin gehiago zerikusisa. Ideik ez daukat. Gero, krostiniak, Bai, toskaniarrak seguru honik gatzik ez daukatela. pintxoak. Hau da, Bai. italiar pintxoak. Bai. Horan ez, ogi puxketa batzuk sarrak, Bai. gero gainien, hasieran, pateak eta gero, gauzatxuek eta jartzen doiz nik. Hori, ez dakite hori toskanaldian, baina Venezian izan nintzenean, Bai. han tabernetan eta aukitzen Bai. da, olako ordu bat, eta goixien, aperitibuakin, martiniakin da, bermutakin da, ataratzen dabe olako pintxotxo batzuk. Eta nik esan dagoen, onaino heldu da euskal kultura, baina ez, eurak bai, horrek krostiniak eta aukitza dituzte. Bueno, hemen, Patri, buelta ematen din Bai. bitartean hoiei. Badaukate pasta ere noski ezin da faltatu. Pitzi daukate. Pitzia da, itxuran gure betiko espagetiak. Soine, barkatu, baina- Pitzi. Bai, pitxi. Eta nik hemen, txorienen, oindala 3 aste, eite ben aieran. Pitxi pasta, egin biot, Bai. pitxi pasta. Zigorrek zenbat barre bota zauen? Pitzi? Pitxi pasta Pitzia, nik izenakin. enekena da toskanako azala. Bai. Espageti lodiagoak. Baina, parria bota zenun izenakin, A ver. Gratzi baina- xain zotzun. Ez que izenak ez zeukan inungo Pitxi pasta. galerarik. Pitxi pasta, hombre. Bueno, pitxia, beraiek saltzen dutena ez da zukin zenuen moduko lodia. Da pixka finaua, esan dezagun olako Bukatinia. espageti... Pitxi pasta da bukatinia bezala, baina... Bukatinia, no, kestu ezautzen, bukatinia. Bai, da bukatinia da, espageti lodixagoa, baina horre dauka zulua, erditik. Eta saltzen duten haue fideu aiteko modukoa, baina luzean. hori da, baina pitxia da hori, baina Bai? zulo barik. Hau da, espageti lodixa. Bueno, eta gozoen artean hor daukagu, kantutxiak. Galleta batzuk, kantutxiak. almendrakin da, horrela beteak diena, eta, bueno, hainbat eta hainbat, bueno, nik uste dut Italian orokorra, Italiako gastronomia, gero eta pixkanaka, nik uste dut gaur egun desente zautzen dugula, Bai. eta txorienen egiten ditu hainbat eta hainbat errezeta, ni onartzen dugu, gustatzen zaigu, eta gainera, esan dagoa, osagaiak eta gureak ditugun antzekoa dira, eta ez bada ditugu aurkitzeko errezak izaten dira, orduan, bueno, beste modu bat kozinatzekoa, eta belar usaintzuak tartean badaude, Hori ziur, ona dagoela. usaintxua. Bai, oiaskoagatik eskatu, ze gero saltzian bukatuko da, beraz, eskatu lan, igual, pentsatzen duzue, hori, barrutik gordina geratuko dala edo, ez da geratuko, ze gero hori, saltza botako zau. Eta oiaskoa holan be janda, behitxu espeziakin, emototza, koloria, saporia, eta holan janda be, Beti oso esaten goxua. duna, bi espezie erabilita, errezeta bat, era bat aldatzen da, ez da berdina, oiasko papar batzu plantxan jan, bere hortan bakarrik, gazpixkatekin, buelta eta buelta, ero, ja, hartzen dituzu, 3-4 espezie botatzen dituzu, eta era bat aldatzen da, eske, bestia da, ni egiz esaten dut, naiz oso paparzalea. Eta, paparra balan plantxan izaten danean, Niri gustatzen gate. Bai, baina horrela, hau ja beste Bai, da, hau bueno, da, oi asko izte, Grasi xaputxo paparra batekin. 2.0, bestia da, Paparra bat puntos. bai, bueno, bai, hementxe- erabiltzen duzinen dietan nau. Bai,
Nik oiazko paparra dietakin erlazionatzen dut. Ez da egiten zan? Erderaz ezaten letxuga y pechuga. Ze triste. Bai. Hori ez, oiazko paparra eta urasa. Ba, bueno. Hementxe, olako errezeta biraletan, zigorreketanik moldatzen dugu. Erakurritzen dugu da gero moldatzen ditugu gure gustora. Nik be berdina inbiot hemen, ze eurak itxen dago hau tomatia ontxe erabili biotena, tomatia deshidratatu itxen dara lehengo, eta gero kontserban egoten da, olioak. Normalian, ekilore olioa izaten da, gehixenetan, naiz eta kontserbak eta garestixak auki, oliba oliokuak ez di oso ugarixak izaten. Orduan, nik aldatu inbiot, eta, behitu, gurina bota bihotza. Ze horrek olixoak... Bai. Ze txarto. Sacrilegio. Ze ba? Jarri dugu, oliba olio ez da bellina, ontxe gurina. Ez fare, hola, eskuak horrela jarri. Garrantzitsua da, Italian horrela eskuak. Baina ez da la italiarrakoa, da estatu batuetakoa. Bueno, baina Italia jatorriko jendiak egindako errezeta bat, seguru. Bueno. Italia jatorriarekin, noski. Hementxe, gurina joango da hor, ja, usentzen da, bakarrik honek. Bai. Eta joango gara gure tomatetxuak eta mosten. Hemen, azkenean, lehen Italiako belarrak aipatu ditugu, eta ia da hemen askotan, oso gureak diren zerbait, ez? Belarra dauzkagu hor daukagu albaka, ez? Gero eta, egizan aurkitzea... Oso gurea ez dakidan, Ez baina gaur egun, erraza da aurkitzen da. Gure ganatu jende gehienak ezagutzen du albaka, ero dastatu du inoiz, eta zenbatek, guk gure hortuan, baserrizen albaka, eukiten dugu. Osto txikikoa, ez osto handikoa usaltzen dutena, ze albaka badau osto handikoa eta osto txikikoa. Horrek, etzaten dago, ona diela, hau, zai moskitu nago da, etzonako da. Eltxoen dako ez da funtzionatzen. Ez, guk eukin dugu lehioan, da eltxoa sartzen dira igual. Eskibatu iten du. Ez pentsatu horrek albaka, jendeak usten du, holako lehio sar batean jartzen duzula hemen, da horrelako barrera ikusezin bat egiten duela, eta pinkan txokatzen diela eltxoak, ez, holakorik ez da gertatzen. Nik uste dut, albaka ez zaiela gustatzen, argi dago, baina, segun holako lehioa daukagu, hori, froga horiek nire makin izan ditu etxean, da esaten dizut, ez duela funtzionatzen. Eltxoak berdin saltzen dira. Baina egia da, pasta plater bat, pizza plater bat ero tomate saltza bati bere ikutu berezia ematen diotela, eta, ni oso albaka zalea naiz, eta gaur egun, frutaren da batzuk izaten dute, supermerkatu batzuetan behar aurkitzeko erreza izaten da, eta landarea toki askotan daukazue salgai etxean landatzeko ero. Nik etxean landatza duten bakoitzean, esate dut, gutxi iraute duzta, pestoa itxeko, normalean, 25, 40 gramo edo bihar itxuzu, eta landare bakoitzak, eta ostuak entzen bat itxuzu. Ez dira heltzen, gramo hietan. Orduan, nik erosten duten bakoitzen, esate dut, horretarako. Orduan, hemen txea gurina urtuta, digoko eta purtsu bat, eta botako gure tomatiak. Ontxe tomatiak eta berakatza bebai. Azkenean, 5 berakatzale dauka. Beraz, indarra, bizitasuna... Nik errezeta ikusi dut baita, eta gaina hola interneten, tomate freskoarekin ere ikusi dut. Bai, lehorrarekin eta tomate freskoarekin. Olako saltzantzeko bat azkenian egiten dute. Bai, hori da, saltza da, azkenian ez negaiakin joango da, hoi asko saldakin bebai. Eta tomatiek, tomate lehorrakin asko gustatzen jat, ze azkenian, deshidratatu da dauz, eta normalen kontserban eta saltzen dienien, aukitzen dago bebai, espezia gehiago da, belar usaintxuk gehiago. Orduan, plater honen zapori izango da, sakona, ze zapore desberdinako itxu. Ondo. Ondo, eskertuko dugu. Italian zer gehiago erabiltzen dute, gurea ere eskaia badaukagu. Eskaia erabili alduzue, etxean nik aragia ere olakoetan da botatzen dut. Gixatutarako eta gehiago. Nik egian Gero, oreganoa, hau azkenean pizzari oreganoa oso klasikoetako bat da, azkenean lehorra ezagutzen dugu, guk etxean freskoa ere izan dugu, hortu bazterrien, perrexillan ondoan, oreganoa, eta oraindik handagoela uste dut, badagoela landarea. Oreganoa bada gauza bat, betu... Lehorrak ez du balio zertan. Lehorrak? Oreganoa? Oreganoak irauten dagoela... Albakak ez du balio, lehorra nik enuke ingo. Nik albaka lehorra ez hau sekula erosiko. Konparatzen duzu, albaka freskoa zer dan. Eta bestea, desberdintxasun kristona dau. Eta oreganoan ziur egongo dela, baina oreganoa badala espezia bat. Karrikotzu freskoa nik. Nik freskoa hori, pero hau izan dut, ze hori balkoian izan dut. Ze normalian, hori, gainera, uda baino lehen hau, uda berreixan beti aukitza ditut belar usaintxoak balkoian. Baina, karo, horrek egunero urezatu bide. Orduan, nik joetena zenez oporretan, nahiko luze, normalien.
Gero, beste landarak, baugot binik bere teknikak eta irauteko. Itxi etxeko giltzak, eta jugunez, ni zenbatero Nore, naiz? zuri? Bai. Osea, gero... A ber. Okupa ingoztazu gero olako alokairutako etxietan, oporretan jarriko ez da egunak alokatzen. Baina, zu zauden bitartean bada, eta etxera etortzen zarenean dana txukun eta jasota baldin badao, zer? Bai. Patri. Orduan lasai, aldozu jarri, Bai, eta nik jarriko diet, etortzen dien Itxasotik inquilinoei hurbil. Horregatik, ureztatu mesedez belarru zaintzua. Bai, horre, badauz, benetan, badauz oporretan eta joateko Bado sistemak edo eso. webguneak eta batzuk joeten die, gero, igual hilabete bat, 2 hilabete, eta aukie katua edo txakurra, da ezin da beheraman. Orduan, badauz webgune batzuk, nun hori, zuk itxen duzu olako tratu bat, Bai. Ni zure etxean nauen bitartian, zuk utziko estazu, adibidez, Tokion egoten hilabete bat, Bai. doain, zure etxean, baina zure etxera datoz. tratua da, Bai. nik zure etxea zaintzen dut, landariak ureztatze ditut, zure txakurrak eta katuak zaintzen ditut, eta hori da tratua da, niri, pentsagat, Bai, hori badago, politxak bai. bi aldietatik, nik nire etxea utziko nauen jendia etorteko laguntzera, eta ni bai joango nintzen. Hori badago, aukera, badago gateo, eta zu jote zara bestearen etxera eta bestea zure etxera Baina etortzen hori da. da, elkarbanatzea, baina Bai. nik esate dut zutena da, Bakarrik zu joaten bat, zara, zure etxera, zu zaindari jote zara bezala. Tailandiara. Bai. Eta baina zure etxera dator, Erromako norbait. Zure etxera ez dator inobe. Ze zu igual bizi zara zure gurasoekin. Orduan, zu bizi zara, zure, ez dakit, abaltzizketako etxian, Bai. eta zu zeaz, Tailandiara oporretan, baina hotel baten biharrian, geratzen zara, norbaiten etxean. Baina horren truke, Bai. etxe horretako tipuek ez dutza. Eta etxe horretako tipua nun dago? Oporretan, berak hori. tokixan. Ah. Baina ez abaltzizketan edo ez Euskal Herrixan. Hori da, ez da zurekin, bera zutoki batera eta bera beste beste batera. Hori da, bakarrik, bere animalixak zaintzeko edo bere landariak urestatzeko edo bere etxia garbitzeko, zeizaten dira etxiak handixak eta. Hemen daukazu ideia bat, Euskal Hartzaiak, Euskal Baserritarrak inalduzue hartu, eta juna zaitez hortik, eta bakarrikin behar duzue hori. Egunero behiari esneak, azpiak baratza. Izan bida erreixa zaintzeko. Oina, esigintzikin hasi gara. Etxea usten diezula, baina baserritar bater esperientzia bizitzea. Hori gaur egun horrek saldu iten du, Patri. Esperientzia, baserritarran esperientzia. Etorreko zara egunero azpiak ingo diezu, gero hortura jungo zara, azpia bukatutakoan, hortuan ibiliko zara, ez da zenbat ordu, gero belarra moztuko duzu, gero hartu txakurrai... Gaur egun dana marketing kontua da. Nola saltzen duzu, jende apuntatuko zen, hori bai, etxera bueltatzean, ez espero, baratzetik ez erratatzea, behiak eta animaliak eta euskalo nola dauden, eta... Hementxe, jarriotzat, 3 berakatzatal, 5 jarri binotzan, baina ikusi bizi egisa usteotatalako jatera. Orduan, ez. Ez. Venga. Gero kamaratik kanpo esan guztia, zelako bixi dauen ez. Ez. Berakatzakin enotun esango, beste gauza batekin igual, bea. Hementxe hauka pikantia... Banekinik, ezken nola pakerik izango. Bai, italian pikantia zutera, etxen, ez. Nik hemen daukat erromeroa eta perresilla jartzen di bakarrik. Erromeroa eta perresilla zer da hori pikantea sartzeana. Peperoncino, eurak deitze dutzien bezala, hori bai gustatzen gaki. Hau, peperoncinoa. Zein da hori? Peperoncinoa da, guk kaiena dauko moruan. Pipermina. Eurakan, euren pipermina i peperoncino. Hemen txik, irina, koiara bat, eta jongo gara hemen. Txigortzen, olako, belute bexamela, alda izan bexamela, ze hemen esne gaina daukau, edo alda izan belutea, ze oi asko salda daukau. Orduan, olako saltza lodi bat lortzeko, ez? Hori da intentzio. Eta saltza ibe bai, arritxo osta, da hori gartzen da, estatu batuetako errezeta dela, eta ez italiakoa, ziapea gehitzen dotzi ebe bai, errezetai. Beraz, behitu. Osa, kombinatu, bueno, kombinazio txarrez dago. bitxia ziur, bai, ez azkenean beti esaten daguna, tomatia hona dau, gurina, berakatza, salda, danago xua dau, beraz. Bai, pipermina neurrian ez hau jarriko gainera paintzeko akarrik lasai, Hau da, horrelako oleta bat agoan sartuko dut. Hori da. Eta koska ingo diot. Osondo. Bueno, hemen salda. Atzo zigorrekin zauena, atzo bebai potxak itxeko aprobetxau gauen. Eta gaur? Ez du botako? Ez du botako, ez. Vale. Bueno, oine notizi, tamalgarri batekin gatoz, segune... Bai, dana ez da izango ona. A ber, gaur egon modan daude, ez da izu, ez, ekologikoa diren produktuak eta konsumitzea, gero eta ontzi gehiagotan ikusten ditugu, gero eta
ez dakit, marka gehiago ekologikoak omen dira, baina hor... Hori esken zigilu bada, ez? Bai, Europar Komisioak horre hainbat zigilu berde, zigilu berdeak esaten direnak, ikertu ditu, eta 140ak ezin dute ziurtatu 100% ekologikoa dira. 140 astakeri bada, ia erdiak, zigilu horietatik ikertu dituzten zigilu horien 1/3, froga zientifikorik, gutxi horara, froga zientifikorik 100% esateko eskua jarriko nuke zu gainean esateko ekologikoa dela, 140ak froga hori iztu pasatzen. Nik pentsatut horrek ez zauela segilurik aukibir. Gero jendian dako bai zaila da. Karo, baina hori, Hori identifikatzia, ez? Ezuk konfiantza danakin erosten dozu, zehose zigioa daukalako, eta zuk hortan sinisten dozulako, eta gero, gainera, espai izaten. Baina betiko, hor egongo dira, hor barruan egoteko arau batzuk. Baina arauetan beti badakizu, araua egoten den tokian trampa ere egon aldala, ez? Eta jendia, sentimo batzuk aurrezteko, segun zenbateko esplotazioa da, 1.000 euro izen aldie, trampa txikiak egiten dituzte, eroingo dituztela pentsatu nahi du, ze horrela baldin bada, eta orduan, zorrostu beharko dituztena da, ez dakit, zigilu hauek aurrera atatzeko frogak ero. Eta ez hori bakarrik, Greenpeaceek horrein du, ikerketa bat honen moda jasangarriko 14 marka ikertu ditu, eta 11ak ez dituzte betetzen marka jasangarri izateko Ziur, holako zentro, merkataritza zentrotara eta soiesena da horrein marka ezagunenak izaten dienak. Ezagun izizut, daude Mango, Zara, Decathlon, H&M... Beturik polipolik esan bina horrek. Horri esan inberdie, horrek bai. Nik gure nahi esan marka ezagunenak, zuen erropan ziure etiketak ikuste dituzunean da, zuk izenak esan biero, esan oso ondo. Ez, baina, gaizki trampa iten dutenei, salatu inberdie, ni horren beste batzuk ez esatea, baina bestela trampa iten baute eta gaizki iten baituzte gauzei, horrei salatu inbertzaile. Noski baiet. Kontua aldatuz, ez dugura gaiz aldatu, baina errezetatiekin hemen saltu dutez. Negaina, saltu ziape bai, eta ja, borbor da bienean itxen, hemen espinakak. Naiz eta ikusi ontxe, ematen dago, espinaka platero bat izan bidala, bezetan geratuko die, oso gutxi, eta hau itxendan bitartian, guk parmesano gazta birrinduko. Hemen txebitxuk, enduko espinaka danak, eta hemen platerian bertan. Eta gero paparrak holan osori sartuko duzu zor? Bai, hori da saltzian, zongo ditzen. Vale, ondo? Ez. Bueno, nik holan, bakizu beti ikus aldatzen da, ibiltzea gustatzen segula. Esaten nuen horrelako errezeta itxua, itxuarekin gaude, baina labanakin da ez mosten ibiltzeko xerratan holan, gero ataltxotan da mostu, tas, eta hor bukatu. Eta ero izatea mokadukoa. Zure errezeta da, edo? Ez, nik... Proposamena. Proposamen bat. Proposamena etxean nahi baduzu egin. Nire indoztanik, ez dugura. Ez hori da. Proposamenak hortako daude. Aurrera ateratzeko, ero ez ateratzeko. Zure... Broma da, gero saiatuko gara, da denborea aukitzen badugu. Gehien bat esaten izun luzatzeko errezeta, zen nire oso erreza da benetan. Oso errezeta. Oso... Bai, benetan. Bueno, a ber, beti esaten duguna. Biralak diren errezeta hauek gehien bat. Imaginatu. Adria baten errezeta bat, ero Eneko Atxa baten errezeta bat, ero Martin Berezategin errezeta bat beraien jatetxeetakoa, sekula ez da birala izango. Sekula ez. Zegatik? Errezeta bakoitza prestatzeko behar duzulako gutxienez, lehen hitz egin ditugun 8 markazueletatik aparte, behar duzu nitrogenoa, hori be esageratzea da pixkat, ez? Baina egia da osagai oso raroak, eta prestakuntza pila bat izaten dituzte gauzak. Izaten dira normalean, osagai nagusi hemen, gero guarnizio moduan hemen, gero beste guarnizio bat lagungarria, gero hemen saltza bat, gero honen inguruan apar bat, gero ez da izan. Eta hori ja jendea azten da ikusten hori nola dan, da ja... Ja, alferra saltzen gago da, ez dut egingo. Ez, horregatik. Baina, gero, bidixuak badauz asko, egisa da, erreprodukzio asko dituztenak edo bisita asko, edo, gustoko asko, baina izaten die, joda, placer visual bat hori bakarrik ikustia. Igual gero etxean, ez tozu sekula egingo, baina ikustia, pasada da hor, gozogile bat Parixen, non itxe ditxun olako, igual kanpotik ematen da olako, ez dakit, sagar bat,
eta gero zabaltzen dau, eta dauzka, ez dakit, 14 geruza, da hori itxeko prozesua, hori ziur etxean ez dozula ingo, baina ikusteko hain da atsegina, ez dakizu da hori, bazkenen birala bai bihurtzen da, orduan igual, olako, berasatekin edo eneko atxan edo esan dozunen erresta bat, biralen leike, politxa holan editatzen bozu, bai, ikusgarrixa, hortan, oso sare sozialetan oso aktibo da, Jordi Roka nahi edatik txikin ekasteena, dala azkenean bera da gozogila, hor de hiru anaiak, nagusia sumelierra, eta nagusia gero da sukaldari nagusia, ez? Hori da, famatuena esan dezagun. Eta, bueno, Jordi Rokak egiten ditu batzutan bere postreak eta pausu guztiak. Claro, bat dago, dala, ardian inguruko bat, eta hartzen du ardiaren artilea, ardiaren artilea, ardiaren artilea lehenko infusionatu bezala egiten du, gero hori egiten du olako alanbike batean sartzen du, eta horren estraktu guztia, zapore guztia atatzen du, karo, tresneria da, bueno, zientzia fikzio, ez? Hortik ataratzen du, olako poto txiki baten perfume bat esan dezagun, baina dala ardia uneko egun zaporean, gero dauka ardiesnearekin egindako ez dakiz zer, dana ardiaren mundua, ez? Eta esaten duzu, buah! Eta hor beraien jatetxeko postre batzuk sartzen ditu. Jartzen ditu gauza errezak, baina baita noizean behin, beraien errezeta klasiko batzuk. Eta dana dira hori. Nik ikusten ditut, esaten duzula, badakizulako ze zailtasun daukan hori egia, ze imaginazio behar izan den, hortara iristeko, ez? Eta esaten duzu, nik hau ezingo nuke etxean egin inoiz. Bauka bere koska. Jode bere koska. Baina jarraitzen duzu gehien bat, berak daukan graziagatik nola egiten duen, segia da, tipo aneko showmana badala, personajea bada. Baina, hautzakin daukan arazo horrekin eta, hasea konpontzen, baina nik ikusiot bidixuak eta itxeritxura oso politxak, hautz barik edo isa, holan, suabe, eta gainera, dia atxeginak entzuteko da ikusteko, ze hori hautzakin da eta ero, mueka pilatik ditu, ze blokeatu itxezaio batzutan lepoa, eta egia da ikustu ez dut, ez dut, tipone zer dauka, eta bueno, antza gaixotasun bat, ez da izan denbora egondan ezin hitzegin, eta hori, imaginatu, jatetxe batean, sukaldean zaudela, eta, baina gozogintzako nagusia bera da, gauzak, idazten, biltzezala hori idazten, eta... hori, bilatzen da, bakoitzak bilatzen da bere bidea, eta Jordi Rokan bidixuak nahi badozu ikusi, sartu euren sare sozialetan, edo geurian bebai, abildu bat txorien Instagramen. Ebentxe gure hoi askoa, hor badabila hor pil-pil-pilien, eta, bueno, ontxe heldu da garaia, gazta, eta pikantia botateko. Ai, neko jarra! Mesedes. Aspaldi xanen hauela jarten. Mesedes, Patri, ze ikusi doanan. Onja bota aldiozun nahi dugun guztia, ze abixatuta gaude, zer datorkigun. Oso ondo, onja pres nahuela. A ber, hemen ingot... Eta zenba, hori? Horko irakada txiki bat bado? Bueno, baina gutxi botako zate, Bai. Fin nabil, bai. Bota. Hori igual zerbitzatzeko garaian. Atrako zezulan plater bat... Sakona, zapala... Zapala. Beltza, hau. Saltziakin eta... Pentsatot, ondo. Saltzia da hartzeko. Koiaratxo bat. Ondo. Hau, arroz batekin guarnizio moduan, plater bakarra, Patri. Bai, hori da, patata pure batekin, azkenean, gurosunakin. Jendeak, behitxu, hau ikusi dut, azkenean, bakitzu goiaskoa Toskana ere daga bizela itxe, baina estatu batuetakoak danez errezetia. Jende asko kitxen da, hau, pastakin. Baina ni pastakin ez dakit, hori da oso amerikarra, holan hau pastakin, holan saltza batekin da. Ez dakit, hori, bueno, aukerak badauz. Oiaskoa pastarekin guarnizio moduan? Bai, erakutziko zute argaz gisa. Ni, hombre, egia da, holako gauza saltzakin da daudenean, pure bat barik, zereal bat gehiago gustatzen zait, ez? Azkenean, arroz zuri bat jartzen badugu, ero kinoa pixka bat, ero hartatxiki, ero holako zerbait, ez? Edo zer, saltza horrekin nahaztu eta holan pli-pla-pla, hiru buelta, eta ero ahora sartzea oso... Erra eratzen da, ez? Argi da, guai. Eta baina hidrato sartzen ditu, eta bueno, bete egiten dugu errezeta. Bauka bere gauzia. Platera garbitu, garrantzitsua. Holan, politxoa geratzeko aurkesteko, eta ointxe heldu da, bueno, hori, pikantia eta gazta botatzeko bere demori, orduan, gazta. Gazta bai, Bai, hola xe, apurtxo bat. Igual, hemen urtzeko, boteko. Eta, hori pikante puntua edo bestela, oliba olio pikante bat bai aukitzen badugu, hori bai bota geike. Baina, bueno, kasu honetan... Gaztea da, ez zaitan otuko lan gainetik botatzea, baina bere da honek erra hon behar du, Bai. Eta... Bai, gutxi botako diote. Zuk esan, Bota. Gehiago?
Vale, gero... Holan guretako bakarrik izango da, botako zabone bai. Nik ingo dudan gero errezeta niko freskoa da, ez da, ensalada ditu aldiegun, postre moduan ez, naiz eta erabilikoan osagai nagusiak gehiago postre moduan doan, ba ez da postre bat izango, eta lehenengo plater moduan jateko itxuago da, baina honekin ere Italia aldera joango gara. Oso ondo. Eta hementxe, aurkezteko, oiaskoa Toskana erara. Hale, ba. Toskana chicken! O, kitchen sukaldea. Tuscany chicken. Tuscany? Tuscany? Yeah. Tuscany hot. Tuscany hot. Hot. Nahiko hot, tomato. Yeah. Bueno, euskera sobeto moldatzen gara, Bai, pikanteana, hot horretik izaten duen, ero puntua. Bai, egongo da. Ez da bain beste. Ni pikante horrein dik. Eta saltziak ondo itxen dut, ezta? Oso goxua da, oso krematxua. Neretan tomatien saporia, espezia danak, hasixa saldana esne gaina. Eske sartu dut zaue bai hemen. Baina, bueno, a ver, osasuntxo da, espinaka jaten ari gara, orduan. Kala, ez. Placer pikaina. Eta gero, fruta gainera. Eta gaurkoan, Italiarekin jarraituz, ze karpatxioak, ez, bertakoa dira. Bai, bertan itxe dituzte. Bai, eta karpatxioa gehiago ezagutzen dugu mundu guztia, aragianak, arraiana, onjoana baita. Guk gaurkoan ingo duna, piku karpatxio bat, hauntz gaztarekin eta urdaiazpikoarekin. Oso goxua. Bai, eta egia da, lehen esan dizu, normalean pikuak postrearekin relazionatzen ditu, baina hau gazia izango da. Zingo duna, horako, ikusten duz, hauntz gazta, urdaiazpikoa, errukula ostu batzuk, eta hemen modena horako ospin bat. Orduan, kontako dut, zelan behar duen, atalez atal. Lehen bizi, modena ospina eta azukrea lurruntzen utziko du, eta horrelako modena krema bat ingo du. Pikuak zuritu, eta sukaldeko film plastikoaren tartean jarri, eta lixu utziko ditugu, eta izosgaion sartuko ditugu gutxienez 2 orduz. Atera, plater batean jarri, eta horri gainetik botako diguna gero da hauntz gazta pixka bat, urdaiazpikoa, errukula osto batzuk, eta bukatzeko gure modena ospin karamelu hau, o lodi hau, krema hau. Normalean saltzen dutela, baina etxean egitea errexegoa da, eta hor behintzat gu kontrolatuko dugu modena ospin on bat erabiliko dugula, eta azukrea ere gu botako diogu gure neurrian, eta gustoko azukre bat. Egitza da, pikuek eta irabazi dauela ospia azken aldeixan, segitza da, lara frutu bat oso goxua da, azukre pile bat daukana, eta azken aldeixan nik entzudo jendia, nik ez dut pikurik jaten, ze ez dugurak izendu. Pikuakin? Pikuakin gizentzia, azkenean azukre maila daukienak, naiz eta apurtxo bat altuagoa izan, da, azukria naturala frutana, da, azukria ez gain bebai, zuntza zabiz jau, da, ez da, zuku bat bez, zuntza zabiz jaten, da hori dauzkan osagai danak, niri, ez dakit, nire frutetatik eta guztokoen atreikua, nire gustatzen jat. Gaina, pikuak, nik uste dut, Euskal Herrian toki guztietan daudela, nik ez da, gure, guk amanian, ez da, 3-4 piku ondo ere ez da euskago, nizeban etxe hostian beste badago, orduan pikua, toki guztietan dauen zerbait da, eta gukungo gara horrela, honek heldua daudena, nik egia esan, holan, azalda guzti jaten ditut, baina gero, egia da, errezeta hoiteko garaian, gero, fin geratzea nahi dugunez, ingo ditu dana, azalak kendu ingo diet, eta esan dakoa, gero, film, sukaldeko plastiko bitxartean jarri, eta lixu jarriko dut, eta garrantzitsua da, oskailuan sartzea, gehien bat, testura mantentzeko, eta izosgailuan sartzea, gero, platerean jarri alizateko ondo. Hemen, ez dela, gero, askatzeko plastikotik zaila izango zalako, ez? Piku lehorrak bebai, zelako goxuak, azkenean lehortzen dozunean, urak entzautzazu da, geratzen da, hor bai geratzen dara azukre dana, eta hori bai dara hor bada da, ez? Hau piku ogia, hori oso oikoa dala mendira eta juten da jendeak, eta asko erabiltzen dana. Trinkua eta... Bai. Goxua, gustatzen jat. Eta gaina, ez dakit, pikuak ez da izaltzen dituzten, egia da, frutaren baten inoiz ikusi izan du nik, baina pikuak nik uste dut... Saltze dituzte, bai. Hone freskoak. Bai, nik beti eroste ditut. Ez que guk, gure inguruan, nik da gauza
inguruan badauzkagulako inguruan, da orduan da gauzat, ospina zudurreti sartu zait. Ai, ama. Ondo zauz? Bai, ondo nago. Hemen txute bat hartu dute, ospinen txute bat. Oso ondo. Hau, bueno, hau oso alduta, ba. Ale, barrura. Bueno, nik... Honik pikuak ikuste ditut, da nire frutaten datan eta saltza ditut, nik bestitxu dutolan zelaietan hartzen nik, erositzen ditut. Bai? Eta harritxustan Londresen egon nintzen, iraia erdialdean, eta, bueno, hango merkatutan ikusten ditun olako batzuk, baina, zien? Zerako tamaino zaukien? Varitatea berzin bat Varitatea, baina, tamainoa benetan ikusgarrixa zala, eta 2 euro terditan, 2 libra terditan, bakoitzak. Aliak? Aliak. Ale batek? Bai, ale batek. Orduan nik esan nahi, 3 euro, horako piku batek. Beraz, bada gauza bat oso apreziatua, eta bai, saltzen da, niri asko gustatzen gat, holan bakarrik, entzaladan bebai, holan gaztakin da, zukin bizu moduan, nik karpatxo eran ez dut probo, baina holan piku batzuk eta entzaladan botatzea beti, ona dau, eta bakitzu zelan gustatzen gaten pila bat. Bota. Hori da, ez dakit nik bakarrik nire etxian itxendan edo ez, ogitartean. Hau da, urdaia espikua, gazta eta pikua. Eta holan, 2 ogien artean da, Eta zuke, holan, arpegi txarra jartzen zen duen nire nozilla eta txorixo ogitarteko bilardean. Barkatu, ez tostazu konparauko. Bidali e-mail bat txorine abildua eitb.eusera. Hori da. Zein nahi xau dozue. Piku, urdaia espiko eta gazta bokadilloa, normaladan bezala. Edo, txorixo eta kakao krema bokadilloa. Gogoratzen dizu, Patri, horrekin idatzi zigutela, esaten, bai, nik ere jaten nuen ogitarteko hori. Hori bakitzu ze izan zan zigor heldu zan bere txera. Idatzi zauen, inzan e-mail berri bat, maricarmen@hotmail.com, eta hortik idatzi zauen bere. Bai, Patrik horrezkua horrazpian dauka eta amari bidaltzen ari da ben WhatsAppa esaten, ama idatzi pikuan ogitartekoa oso no dala. Bueno, zuek hemen demokrazian sinisten dugu. Sinisten dut ogitarteko hori, benetan, ez goxoan bar dala, niri, bueno, azkenean da, guk gaur ingo duena, baina ogitartean jatea. Eta ogiarekin dena hobetzen da. Dana ondo. Honi bultza ogiarekin ingo egiten diote, ensaladan, oza, karpatxioan egin da. Bueno, argi dau, hainbat piku, jangeikela, eta inoiz nekatu. Aria hortik hartu dut. Bueno, antxonteieriak, da hemen gure etxeko aurkezlia, baina bai, bueno, hemen jartzozta gidoian, ez da nire gauzia, paiasoa. Bueno, humoregilea, ez? Nik ez dut esan, hau gidoilari xa. Betxo, lehen deniz eta zitzein dut, nik antxonekin badez badere nintzen sekula sartuko. Altua data, horrek motzu. Eta, bai, baina egia, a ber, nik humoregilea esango nuke. Bai, humoregilea. Eta, bueno, ez da herri txiki inferno handiko aurkezle, baina, bueno, bere ikuskizunarekin, nik uste dut Pagadik eta Miren Nogalesek, baino herri gehiago bizitzau ditula. Eta martxoan grabatu zauen bere nekatutak ikuskizuna, eta orduan YouTubeen jarri dau, doain ikusteko. Eta, ordutxo bat, eta 10 minutu edo izango die, eta oso ondo dauz, atzen ditxuelako gai sensible pila bat, irakasleak. Ertzaina, eta bueno, gainera, hortik ataratzen da, humorez da oso ondo itxen dau, berez, hemendik, gomendio bat, txorinetik. Bueno, nik zuritu ditut gure pikuak, eta oin ingo ditugu, nada. Hartu, jarriko ditugu, horrela, zabalduko dugu sukaldeko plastikoa. Hauek hemen jarriko ditugu, eta orain. Tak? Eta arrabola batekin inbiozu? Eta oin arrabola batekin. Edo eskuakin bertan. Ez arrabolarekin, hau. Moztuko du horrela. Beitu. Tak. Eta arrabola hemen daukadala. Lehenko, eskuak izapaldu eldugu lan. Eta azkenen, hain die biguntxuak, segitxuan itxen dala. Osa, ez jako lan kolpik hemen bie... Ez. Hemen hori pixkanaka, saiatu behar gara, gero, bueno, kontutan izan da, plater borobil batean jarri behar badu, borobil itxura ematea, eta plater, ez dakit, luzenga batean, laukia bada, itxura hori ematea. Eta forma arraruekin ataratzen bajatzu, esan artisaua dela, da jendiak esango dau joa. Bueno, eta gaur egun saltzen dituzte olako plater artisauak, ez? Bueno, hemen, honena da, ematea aldan eta geruza finena ustea. Honi, izozgaioan zehati sartzen da, hone, azkenian oin, hemendik askatzea eta platenean jartzea ezinezkoa izango zania. Orduan, izozgaiotik ataratzen dugunean, alde bakenduko dugu, platenean jarri, txak, eta 3-4 minutuan, desizoztuta izango. Bien bitartean, bitu, Loditzen doa. Hau, itzalduko dut, eta
ostutzen denean ja izango du karamelu krema hoien itxura. Eta ero izango da, izosgailutik ekarri, plater batean jarri, eta gainetik hauntza gazta, urdai azpikoa, errukula, eta gure modena ikutu. Dotore. Honek egizan, holan urdai azpiko, ematen dut. Bai, holan bere gantzakin eta. Bueno, bain, hartu, eta ikusten duzue, ze ondo askatzen dan, txak, eta honek hori, desiziosten behar ditu, iguru lau minutu, ni tardatuko dituenak. Baina hau igual bero dauen ez? Horretik jarri dut hor. Ai, askarra zara, Bueno, askarra, ez gehiagi, baina, bueno. Eta honekin ondo doa, padre esan horako gaun, hauntz gazta atal batzuk. Eta honek, gazia, zapore honek, azkenien kontrastea da hemen daukagun, ez? Gozoa, pikuen gozoa, eskada esarra asmatzen ari. Eta gazta urdina aukitzen bazu bai? Bai. Segurago ona. Eta bintxe, bueno, frutakin eta pikuak, nik pentsa dut Londresekuak horrek esan dutzutenak, horrek danak die politxak, baina batzuk eta egongo diez, daixetan zuk ikusi duzu, batzuk ez dienak gain politxak, igual, ez dakit, igual forma raroen badaukie, batzuk txikixe gisa die, eta orduan jendiek itxen dagoela, da nekasari asko itxen dagoena bebai da, horrek, bota. Osea, azkenian badakixe supermerkatutara, da den daundixetara erueten da bienien, jendiek ez dauela horrek hautatzen, da orduan fruta eta barazki zatarra, joeten da gutxinaka, lehenengo nekasadixek batzuk baztertza itxuste. Gero, dendetakuek bebai aukeratza itxuste politxenak, ze bezeruek bebai politxenak aukeratza itxuste, orduan hor daukate luze bat, eta janari pila bat botatzen da azkenean. Hor, hombre, egia da, bota nekazari batek ez du botako ezer, baina bidaliko dituztela fruta horiek, sukuak iteko, ero... Bai, azkenean bota ez, baina hori, zuk esan dozuna, azkenean aprobetxa bingo da bela, edo bezala, aberi bebai jana emoteko, eta olako gauzetarako. Gaur egun bota. Baina, gaur egun egisa da, globalian ez nekazarixek eta ez, baina kontsumitzaiek eta bebai asko botatzen dugula sakarrentzia. Egunean olako bidixo bat ikusi naben, broma moduan, baina ezain broma, bakitzu horrek broma eta broma artean hor egisa agertzen dela, eta esaten zauen, nire etxean ez da inoiz janarixa sakarrontzira botatzen. Itxen duguna da, taper baten bete, frigorifikora sartu, bi aste ostian usteldu eta orduan botatzen dugu. Eta esaten duzu, eske horre gauzak. Zabazto boterroa. Bai, hori ez, baina eskenean, hemen daukat datu bat, 2008 batean Euskal Reixak, pertsona bakoitzak, urtian, bota zauen, 28 kilo. Janari. Janari egoera honian, hau da, ez zauela ustelduta, edo ez zauela txartu zaintzen, hau da, egoera honian, baina bota inzabela orduan, hor, sinesmen pilo bat dauz txarra dela, zerbait, aguakate bat osidatzen danean, hori ez da txarra, jateko ez da txarra, ez da, bizualki ez da polita, baina badao jende bat usten duela, erdiki mozten du, eta erdia jaten du, eta horrengo gunean ikusten du, espadu plastikoarekin bilduero, ikusten du iluna dagoela, eta bota egiten du. Ez hori txarra ez da, ero sagar bat erabili du erdia, eta osidatu, osidazio normala da, baina zapore aldetik eta ez dio inungo eraginik egiten horri, orduan, takit, orduan ikasi garra du. Bueno, gure ensala gutxi gora era hemen. Karpatxioa, bai. Ondu dugu, gaztarekin, errukularekin, urdai azpikoarekin, eta orain, modena. Pixka bat, eta olio txorrota batekin. Zolako goxua. Eta begietatik hau bai sartzen dela, Bai, joe. Baina, bueno, fruta itxusi horrekin, horrelako zerbait egitea. Bai, posible da, azkenean zuritxuta da ondo jarritxa. Ba, hemen daukazue, gure piku karpatxioa hauntz gaztarekin eta urdai azpikoarekin. Jak. Ogia putxo bat? Ogiarekin? Zeketu bendako zatitxo bat. Gure baduzu? Bultza itxeko. Jo nahi nahi umei erakusten ogia dela bultza itxeko. Erakusten. Bultza itxeko? Danatarako. Jateko, eta bultza itxeko. Eta errezeta hau da, etxean, aitzaki gabe, egiteko. Harri dago aietzo oso goxua, benetan. Eta bitxa, astea bukatzeko? Hostiela.
Bi errezeta gehiago, kontu pila bat. Eta mantalak etxera. Arte. Agur.